Azkenaldian, askotan ari gara Errusiaren izena komunikabideetan, ez da? Errusia, ba, no, hainbat lekutan partatzen duelako, hainbat konfliktotan partatzen duelako, eta zenbait berri sortzen direlako beraren gainean. Orain dela 5 urteia ez genuen entzuten Errusiaren berri, ez genekin ezer, bazirudien urs handia jauzi zenetik, hor, isilik, edo horreneko modu apalean zegoela, noiz behinka zerbait entzuten zen, baina ez gauz handirik. Baina azken 2 urteetan, ba, izugarria da entzuten ari garena Errusiaren gainean. Izugarria esaten dut, gauza asko ematen direla, berri asko ematen direla, ez da? Bueno, hor daukagu Libineko kasua, hor daukagu ba, bueno, Sirian parte hartzea, izin aurkako borroka, hor daukagu hegazkin hori jaustearena, eta bar, Ukraina, eta bar. Bueno, zergatik da, edo zer gertatu da. Bueno, alde batetik, bazirudien urs handia jaso zenean, ba, otanek bere funtzioa, por nonbait, bukatzen zituela, edo gutxienez mokatzen zituela. Baina, ez da horrela izan. Otanen eta estatuatuen estrategia beste bat izan da, ez da? Beraientzako garbi dago Errusia ekonomikoki indartsu bat eta independente bat eta Txinarekin batera oso konferentzia gogorra izan daiteke. Orduan OTANek bueno, jarraitzen du bere antimisilak jartzen Errusia inguratuaz eta Txina ere bai jarraitzen du astiro-astiro herrialde gehiago, partaide gehiago izaten, eta gerturatuaz, gero eta gehiago Errusiaruntz, eta baita estatuatuak planteatzen dute, ba, bestelako estrategia konkretu bat. Otanekin zer ikusia ez dutenak. Estrategia hori lantzen dira, horren baita, ba, bueno, informe bat egiten dutenean 1989. Urtean. Eta deitzen diote proiektu de nuevo siglo americano. Hor garbi ikusten dute, ba, bueno, beraien etxaiak, izan daitezkela, Txina eta Errusia garbi-garbi, eta ondorioz, ba, bueno, estatuatuen aurrekontu militarra eta gero handitzen doa, eta baita misilen hori da, kokalekoak ere bai, ez da? 2000 urtetik aurrera, esaten gara konturatzen, ba, Errusian, ba, bueno, isiltasun denbora horretan, ba, horrenbait industria, oinarrezko industria, onbat garatu dutela, eta gainera, teknologikoki, oso teknologia altu erabiltzen duten energia, aeronautika, garraio bideak eta defentsarako industriak sortu dituztela, oso komponente teknologiko altuarekin. Oraindik ere, eta garatzen ari direla, ezta? Oraindik ere, azken interbentzio militarretan, ba, tentsioa deitzen duten teknologia konkretuki. Bestalde, Txinako ekonomia, ba, bueno, oso indartsua da, ezta? Bueno, bi herrialde hauek indartsuak izateaz gain, ba, oso independentziak dira estatu batuekiko. Eta independentziak izan da, eta indartsuak ekonomikoki, ba, arrisku bat dira estatu batuetako oligarkiek duten hor nonbait mundua beraien ikuspuntutik kontrolatu izateko tendentzia horretan, ezta? Bueno, hor gertatzen dira azkenaldian nolabaiteko konkretuak, saiakera konkretuak. Alde batetik militarki ba misilen kokapena aipatu dugun bezala, poliki poliki otanen herrialde gehiago sartzea, eta bestalde batetik mediatikoki izugarrizko garrantzia ematea edo izugarrizko kontatzea Errusiaren gainean, ba, bueno, mundu guztiak berba egin dezan Errusiaren gainean, berak egiten dituen gauzen gainean, eta oso, ba, dugu,
intentzionalitate handia dut. Hor daukagu, Liginenko kasua alde batetik, ba, bueno, orain dela urte batzu gertatutako eta orain berriro etorri dena eta berriro ikusi duguna, ez da, hor nonbait, bueno, ikerketa batzuen ondorioak, orduan, prozesu judizial bat ezen jarraitu, baina ikerketa bat egitea erabaki zen eta ikerketa horri ondorioak gaur egun argitaratzen, baina argitaratzen dira modu baten, non esaten den, balitekela edo posible dela Putin izatea Liginenkoenen heriotzaren arduraduna, baina bestalde batetik gure komunikabideek zabaltzen dute edo komunikabideek zabaltzen dute berria esaten Putin izan dela Liginenkoren heriotzaren arduraduna. Eta, bueno, eta jakin badakigu Liginenko bueno, izan zela espia, bueno, egin zuela lan Putinentzako, baina baita ere Erresuma Batuarentzako edo Espainiarentzako edo herrialdeentzako. Bueno, horrelako adibide asko dago, ezta? Gero beste alde batetik hasten da, ba, nola baiteko berriak edo hori zabaltzen, hegazkina, berri bat dago hegazkin hori berri batu zen, ba, zirudien ez dakit, zalantzan egon ginen ez dakizan manipulatzen norri izan zen hegazkina bota zuena, eta, bueno, hegazkina bota zuena azaldu zen, eta isildu da gaiak, hori duri, ez dago lagen. Ezer komentatzeko hori korren inguruan, bueno, orduan, komunikabideak, Europar komunikabideak, orokorrean, beraien, bueno, mesua, estatuaten mesua zabaltzen dute, etengabean, eta horretaz gain, ba, bueno, lantzen dute baita ere, herrialde libreak edo independenteak, estatuetatiko independenteak diren herrialdeen desestabilizazioa, ez da? Ba, desestabilizazioa, ba, provokatua, zelukultzatua, zetengabean, ba, gerra zibilak, konfliktuak, edo talde terroristak, eta hor nonbait, ba, leku horretan, desestabilizazioa lortzen den loku horretan Errusiarekoko enfrentamentua bilatuaz etengabean. Da? Hor daukagu, bueno, adibide bezala, Siria, ez da? Eta bueno, Sirian gertatzen ari den guztia, orain dela urte pila bat, urte batzuk dira hasi zela esaten Estatu Batuak ISISen aurka bueno, militarki eragin behar zuela eta ISISen bastioik bombardeatu behar zituela, baina bombardeo horien efizientzien inguruan ez dago ezer garbirik argitaratuta. Badaude medioak esaten dutena, bueno, desertuan gota dituztela praktikoki bomba horiek, ez da, ez dela ezer hori. Bestalde, urritikona, Rusia hasi da, ISISen aurkako borroka horretan Siriako militarrekin batera, eta oso epe laburrean, ba, gainditzen ari dira, ez da, gainditzen ari dira ISIS. Eta, bueno, aurka proba txeketu dute, ba, estatu batuek dute, edo egiteko izan aurkako koalizio bat, eta koalizio horrek esan du, ez duela, Errusiarekin batera lanik egingo, izan aurka, ba, Errusiak besteak beste, ba, oposizio moderatua ere bombardatzen duelako. Bueno, duelako, ez, aitzakiak hori da. Bueno, eta horrelako adibide asko jarri daitezke gaur egun oraindik martxan daudenak, ezta? Bueno, beste modu bat edo beste gai bat izan da Errusiaren aurka ekonomikoki edo burkaritea, ezta? Eta hor gertatu dira, ba, adibidez, zantzio ekonomikoak, Ukrainako konfliktuaren ostean jarritako zantzio ekonomikoak, Ukrainaren konflikto ostean baita jarri dira G7-tik, o G8-tik bialdu zuten Errusia, eta G7-an bihurtu zen, eta G8-tik, G7-tik bihurtuta, eta horrela jarraitu dute, ez da? Bueno, eta orain, ematen du, gainera, horretaz aparte, ba,
horren ematen du, badagoela beste arrisku bat, ezta? Eta arrisku ekonomiko importante bat Errusiarekin, ezta? Bueno, Errusia ekonomikoki indartua bihurtzen ari da, eta Txina ere bai, eta ba, Europako zenbait herrialde, eta herrialde independente hauek ere, ba, harremanak bueno, izan nahi dituztela, edo izan, bai, izan nahi dituztela, nolabait, ikusarazi dute, ezta? Kanpora begira, noski interesgarria da, harreman, komertzial horrek izatea Errusiarekin, ezta? Eta gainera, argi eta garbi, honek, Japoniako lehen ministroak adierazi du publikoki, ba, G7-aren bilera Japonen egiten denean, ba, gonbidatuko lukeela Errusia eta berriz ere G8-a bihurtuko litzatekeela, ez da? Eta, bueno, ba, keinu bat egin ez Errusiari, eta keinu bat bueno, eta esanaz, ba, bueno, ordua dela berriz ere, ba, sanzio horrek kendu eta berriz ere itzul dadin Errusia bertara.